Guaioi! Gaueko 10ak, batzuek ura edaten dute, izerdiak entzun dute beste batzuek, giharrak luzatzen dihardute gehienak. Zertan ibili dira? Jakiteko denboran atzera egingo dugu. Gaueko 8:30, funtzioa hasi da, Mayumanaren ikuskizunik berriena da. Disiplina ugari dira batean bilduta. Umorea, dantza, musika. Teknologia berriak ere gehitu zaizkio. Bideo deieia, proiekzioak, Erritmo kutxa, adibidez. Israelgo konpainiaren 6. muntaiak Momentum du izena. denboraren pertzepzioan eta sinkronizazioan dago oinarrituta Momentum. Uste dut noiz edo noiz guztio galdetu diogula geure buruari denboran atzera egitea, edo aurrera edo mantxotzea posible izango balitz zer egingo genuken. Hori da entzuleari gerturatu nahi diogun ideia. Protagonistekin denbora gelditu dezakegu. Baita atzera egin ere. Ordulariak erritmoa markatzen du. Erritmoak musika, musikak dantza. Eta horrek guztiak ematen dio nortasuna Mayumanari. Ez dago ezer politagorik musikarekin komunikatzea baino. Horixe da Mayumana. 10 kultura ezberdin eszenatoki batean batuta, ia hitz egin gabe musikaren bitartez mintzatzen. Erritmoak ematen digu guztia. Unea, bizia, musika, dantza, umorea, erritmo bitartez daude eginak. Guztiak ateratzen du soinua, aktore bakoitzak nortasun propioa ematen dion ikuskizunean, bakoitzaren espezialitatea nazioarteko taldean uztartzen da. Showa ikusten baduzu, hor egon nahi dut pentsatzen duzu. Energia, perkusioa, dantza ditu. Eta gauza hori guztiak gustuko badituzu, ez dago Mayumanan egotea baino hobeagorik. Amairu urteko historian, 30 herrialde baino gehiagotan, 4 milioi ikusle baino gehiagoren aurrean eskaini du lana Israelgo konpainiak. Oraingo honetan, besaulkietatik inoiz baino gertuago. Plazerra da beti publikoarekin zuzenean lan egitea. Momentuan, momentumera iristea entzuleekin. Hori da antzerkiaren zerrara. Zuzena dela, eta are gehiago, hain zuzen lan egiterakoan, ez dakizulako jarraituko zaituzten ala ez. Mayumanak entzuleari ahalik eta gehien gozarazten jarraitzen du. Eta etorkizunera egiten badugu bidaia? Momentuma Donostiako kursalean ikusten dugu. Hurrengo asteko ostegunetik igandera, erritmoa jarriko dio Gipuzkoako hiriburuari Mayumanaren batukadak.